Jazuzenean gaude, Koldo. Kaixo, eguerdion guztioi Landare Rugby zelaitik, gaur Espainiako Ordezko mailako hirugarren jardunaldiko partidu ikusi ahal izango dugu, ikusi eta entzun ahal izango dugu hemen Landare Rugby zelaian. Dagoeneko jendea sartzen pixkanaka eta osatzen armailak, esan behar dugu garrantzitsua izan daitekelako partiduan zehar, haizea ere arrotu egin zaigu, eta horrek pentsatzen dut pixkanaka bi taldeen alegia Hernani eta Barcelonaren arteko partidua baita gaur goizean, horien jokoa ere pixkat eragingo duela hankako jokoak. Gaur esan bezala, zuzenen hariko bat zaizkizue, alde batetik Jon Otxotorena, eguerdion Jon. Eguerdion, Koldo. Eta nik bestadetik partidu honen berri zuzenan ematen. Lehenik esan behar dizugu, lehen aipatu dudan bezala, Ordezko mailako, Espainiako Ordezko mailako hirugarren jardunaldiko partidua dela. Aurreko beste bietan Hernanik partidu bat irabazi eta bestea galdu. Hernanik etxean irabazi mendan hartu zuen Gernika, eta bigarren partidan Valladoliden galdu egin zuen eta alde handiz gainera. Beraz, gaurkoa hirugarren jardunaldiko partidu garrantzitsua besteak beste, eta Jon Otxotorena oso ongi gogoratuko da, joan den urteko txapelketako azken partidu izan zelako, Hernani Barcelona, eta gauza asko garrantzitsua zezkete jokoan, besteak beste maila ez galtzea, Hernanik irabazi egin zion Barcelonari, eta azken aurrekoaren aurreko postuan sailkatu zen, eta Barcelonak aldiz jokatu egin behar izan zuen promozioko partida. Entzugu duzen bezala, balaioak ere estrenatu ditugu, Hernanin, eta orain Jon, gogoratuko zea oso ongi, iazko azken partidu hori, Barcelonaren kontrakoa, hasieran nahiko lehiatu izan zen, bihurri ere partidu bigarren zatian, ondo nagusitu zineten. Bai, egoera guztiz desberdina zen ez, azkeneko partida, azkeneko partida da gauza asko beritu jokoan, ontan ez daude beste gauza da jokoan, baina Barcelona aurten ere azken puntu dago, post puntu eskura ditugu da, baina beste post puntu lortzeatzen bat ere txarra izango, eta bestalde haizeaz gain, zuko ipatuko haizeaz gain, euria ere hasi du, eta nik uste partidua oso ezberdin izango dela egoeragatik, baina badakigu biak ere lehia hortan ibiliko gara urte bukaeran eta garrantzi handia izango dute puntuek. Zer aurre ikusten duzu, eguraldiaren arabera eta aurreko joko egingo dela, edo Hernanik orain arte bezala bere sistema erabiliko du, azkartasuna, zer aurre ikusten duzu? Nik uste Hernanik azkar jokatu behar dula. Azkar jokatzeko jokalaria dauzka eta ez dauka beste aukerarik, baina euria jarraitze baldin badu, baloia ere irristakorra geratuko da, eta nik uste aurrelariek ere garrantzia handia izango dutela. Bai, uztartzeetan eta nahiko ondo moldatzen ari gala nik uste, aurreko partidan. Gainetik pasaditza ezkigu, baina talde asko zindartxe dute eta honen kontra nik uste eutxiko diola. Ederki hori pixkat aurre ikuspenak, edo berak Jonek zuk esan duzun bezala, bi taldeen jokoa ikusi ahal izango du, batez ere aurreneko minutuetan, baina esan dezagun joan den urtean Hernani, kasu honetan, azkeneko nik esango nuke 3-4 partidetan lortu zuela blokea, lortu zuela multzoa sendotzea, multzoa lotzea, eta behar bada, nahiz eta aurreko partiduetan ere lan handia egin, behar bada gauzatu zen azkeneko 4 partiduetan saldu da bloke hori, ezta? Bai, azkenean, partida guztiak galtzen zuazenean, moralki ere askoz okerrago zaude, aspektu guztietan, eta dena galduta denunean, mundu guztiak bigarren mailako talde bezala gintuenean, hasi ginean jokatzen, moralki ere buelta ematen diozu, eta nik uste horrek indar ondila ematen dizula, eta nabarituzuen hori, azkeneko partidotan. Ederki, etxetzen ari zareten bezala potbolaietatik, orain emango ditugu bitaldeen 15-koak, oraindik ez baitira zelairatu bitaldeak, beroketa fasea egin dute, hiek alabiek, Hernanik lehenengo zatia gimnasioan egin du, eta bigarrena zelaian, Barcelonak aldiz zelaian. Eta 15-koak emango dizkizuegu, Barcelona hariko da lehen lerroan Manas, Vilaseka, Pereira, bigarren lerroan Palomo, Eskuder, hirugarren lerroan Montes, Anasan,
Urrier Behatzi, erdilaria edo zaltze erdia Perez Pous, joko zabaltzailea Gallagher, egalean 11 zenbakirekin Onisto, 12 erdian alegia Graner eta Pinto, eskuin egalean García Oriol, eta 15 zenbakirekin Martínez hain zuzen ere gaurko kapitaina. Ordezkoen eserlekuan Alonso, Sengeila, Beteta, Murciano Torren, Dolsa Ford eta García Juan Pablo. Erraniti berriz, 15koan lehen lerroan Jon Insausti Intxeta, Ugaitz Otaño eta Eneko Noriega. Bigarren lerroan Iker Fuentes, Fonti, 5 zenbakiarekin, Beñat Iradi, 6 zenbakiarekin, hirugarren lerroan Ander Gutierrez, egaletan eta Mikel Perez 8 eta Iñaki Otxotorrena 7 zenbakiarekin. Uztartze erdia 9 zenbakiarekin, Makin Collado, 10ekin Anartze Losegi, ezkerre galean 11ekin Aitor Lucas, erdian 12ekin Pello Perez, 13ekin Yolander Puertas, 14ekin Iñaki Leonet eta 15ekin Oyer Garmendia. Eta ordezkoen eserlekuan Jon Zumalabe, Tomas Elorza, Ander Larretxea, Indika Reparaz, Adrien Capdevil eta Iker Sevillano. Partida hasi da, orantxe bertan, eta Barcelona defentsan, Hernanik orain saiatu da baloia errepatzen, baina aldez aurretik esan behar du gainera epailea Raposo dela eta Marrazainak edo Gallastegi eta Bartolo. Beraz, uztartze bildua edo agindu du, eta Jon ikusi duzule minutu honetan gauza handirik ez, baina? Bueno, gure akats baten ondorioz Bartzelonak gure zelaian dauka baloia, eta lehenengo uztartzea oso garrantzitsua izaten da beti indarrak neurtzeko eta gero nola jutean. Esan bezala. Eta berandu edo egin zaio edo epaileak zigor kolpea dirazi du Bartzelonaren kontra. Zer iruditzen zaizu hor, zer gertatu izan ote da? Nik uste alde honetatik ikusita uztartzea lurrera joan dela, baina epaileak ez dela ikusi. Behatziari, Bartzelonako behatziari kexatzeatik edo zigor kolpea pitatu diola. Pello Perezek baloia eskasera edo alboko marrara bidali du, beraz eskasa, alboko sakea hori izango dugu. Ugaitz Otañok, Otañitok aterako duena. Ze kombinazio daukazue, Otaño hemen zaion erdian? Nola? Ze kombinaketa daukazue albokoan? Bueno, normalean jokalari gutxi jartzen ditugu, hirugarren lerroko jokalariak eta zeren eranaia eta miatiradien potentzia atzealdean aprobetxatzeko. Eta, bueno, kostata baina baloia mantendu dugu, eta, bueno, guaintxe galdu dugu. Defentsa polita egin du Bartzelonak, eta horrek gainera irabazi dute baloia, eskuinen galera zabaldu du joko zabaltzaileak, Gallagherrek, eta jarraitzen dute eskuin aldera, aurrelarien justo horretan, elkarren kontra, baloia jabetzeko, eta jarraitzen du Bartzelonak aurrelariekin. Baloia ateratzeko moduan daukate hankapean, eta baloia zabaldu du Peros Pousek, eta baita ezkerre galera etorri ere. Nolabait, 20 metroko errora inguratzen, baloiaren jabe jarraitzen dute, pasea Pousek, baina albora ederki bidali du Ander Gutierrezek. Bueno, lehia badugu bintzat, eta aurrelarien arteko hortan momentuz Barcelona pixka gehiago da, baina esan bezala oraindik partidua zezenetik, hirugarren minutua da, euri hasi du, gainera zaparra da dezentekoa. Zer ditzaizu Barcelonaren ekimen hau? Bueno, hasieratik oso indartsu hasi dira, talde asko egiten dute jokaldi hori ez, hasieran oso indartsu hasi, eta, bueno, gero partida aurrera joan da normalean asko gesten dira, eta gukin berko diona da eutxi, eta konfiantza euki gero, berakada hori izango dela, eta hor aprobetxatuko puntua lortzeko. Alboko sakea ikusi duzuen bezala ez du asmatu erranik, Ugaitzeko Otañok luze jauzi du, baina ez du jasotzerik izan, ez dute elkalurretu ondoren, eta hori ongi baliatu du Bartzelonako aurrelarikoak, baloia jabetu, eta 20 metroko lerro gainean, ari da bi aurrelarien arteko borroka horretan Bartzelona bultzaka, tinko, ez dakit eurien laguntzagatik edo, aizaren laguntzagatik, baina ez dute baloia atera, eta Raposo epaileak erronien alde bultzate agindu adierazi du.
defentsan, Errani, Jon? Ondo, oain kontan intxetak eta nire gaiak baloia heldu dute, eta, bueno, uztartzea gure alde. Eta nik uste, nahiz eta hitzea kontra neuki, ostiko batez urrundu beharko genuke da arriskua. Makin goiado baloiarekin eta kolpe franko akitatu du, Raposo, adierazi du. Azkarren izartzeatik. Hori da, epaileak aginduak eman behar ditu, eta agindu hori errespetatu behar dago, 3 agindu ematen ditu, eta hori baino lehenago taldearen batek sartzeko alegin egiten badu kolpea da. Ezkerra aldera Barcelona, eta arriskotxa izan daiteke, arriskotxa izan daiteke zeurako Martinez jaso du, baina oso ongi plakatu Lander Gutierrez derrio. Gutierrez lortu baloia. 5 metroraino heldu dira kasik Barcelonakoa, baina zorionez Errani baloia jaso du. Unai Otaño berriz baloiarekin, Ugaitz Otaño barkatu, Unai Otaño ez dugu taldean, iaz bai, Ugaitz Otaño. Ongi jaso du eta dudari gabe batere zalantzari gabe Barcelonako gibelekoak. Baloia ongi utzi lurrean eta hor dugu Perez Pous baloia ateratzen, baina defentsa zorrotza Jon. Bai, ez dago bezaukerari egin beharra. Bai, beste partietan ere nik uste defentsa mitzat aurrera pauso bat eman dugula, plakajeen intensidadadean batez ere, eta, bueno, bide horretatik garaipena lortu daitezkela ikusi dugu, eta, hori, lehen aipatutako beraka hori jotzen duen Barcelona momentu batean, eta behaien zaleira jute gera, jolastera. Ongi ikusiko zenuten bezala, zigor kolpea adierazi du Raposo epaileak Erraniren kontra, eta zelai erdiko 10 metroko lerroren aurretik botako du, jaurtiko du, aketara hori erabaki dute, nahiko erdi aldean dauka. Eta baliatuko du pixka Jon, nik hemen zerrenda dauzkat, jokalari batzuk, Iraiz Garmendia, Jokin Esnal, Igor Etxeberria, Igor Genua, Jon Otxozorena Zuzeu, Mikel Anaia, Matin Mujika, Pernas, Pelaz, Toni Jones, oain berriro itzuli dena, gaur Jokin Uzkun ez dari, baina jokalari desente ez, horrendi jokatu ezinik, zuk minartuta, beste batzuk ere minartuta, beste batzuk seleziarekin daulako kontuak. Bai, bueno, azkenean denboraldia hasiera bagenekin gorra izango zela, hori baja desente genitulako, baini neu, Iraiz Garmendia horrendi rehabilitazioarekin ari da, Igor Etxeberria peitxe ere bai, bueno, bagenekin hori ja espero genuen, Igor Genua selekzioarekin joatea ere ja nahiko ohikoa da, eta bueno, ez da egoerarik ederrena, baina tira, egoera hortatik sortzen dira ere gaztei emateko aukerak ez, eta hortan baina hurrengo urteetarako ere garrantzitsua izango eta hori baliatu behar dugu, gazte horiek beren indarra eta behien aukera erakusteko. Izango dugu hastia partidan zehar gaztei buruz egiteko, baina orain esan dezagun Barcelonak ez duela asmatu gauzatzean, zigor kolpe horren gauzatzean, agitaratzean, eta beraz ondorioz, 7. minutua bete delarik, huts eta huts jarraitzen du partidua, zigor kolpe berriro Erraniren kontra. Ja, 3-4 zigor kolpe Erraniri, asko xamarrez, partido 7 minutu dara magula, horren beti ere atzeratu egiten dut aldea. Bai, defentsan gogorra egia, intentsitate handiakin, baina akas gehiago egiten. Zorionez ez du asmatu, haizeare aldakor xamar dabil, eta bueno, agetako puntuak gaur nik uste kostako diala lortzen, baina bai, disiplina gehiago guki beharko genuke guk ere. Orain zigor kolpe horren ondorioz, Granel lehen erdiak, 12 zenbaki dunak, kanpora bota du, alboko sakea beraiek aterako dute, Barcelonarrek, Kataluniarrek, ongi garbi irabazi du Montesek, eta ezkerraldera egale, baina lapurreta egin du orain Pello Perez baloiarekin, eskuinaldea, Jon Portaz, Lander Porta baloiarekin, bera lapurtu du pase hori, arriskua sortzen daula, baina asmatzen denean, asmatu egiten da. Bai, behien akats baten ondorioz guk erasoko aukera izan dugu, eta tira, behien zelaian sartu gara partio osoan lehen aldiz, horre usten dion. Hori da, esan dezakegu, lasai, lehen aldiz pasa dela Errani zelai arditik, jokaldi bate egitiko moduan, Lander Portasek baloi antzeman du, pase izango zela eta lapurtu egin du. Lander gainera ez dakit ikusten duzen bezala belaunean, babestuta dauka, bendakekin, atzo ere min pixka bat zeuka, baina azkenan jokatzen ari da. Zuk esan didazu lehen, asko hobeto dela hastea, gero mina jarraitzen modu, kentzea, gero bigarren zatien itxuitea baino. Bai, azkenean mina baldin baduka, aldatzeko aukera daukazu eta berriz
bigarren zatian sartze baldin bada, aukera hori galtzen duzu, eta mina baldin baduka berdin geratuko da jolastu gabe. Oier Karmendi jaso du goitikako baloi hori, ozta, baina lortu du eustea, oan Uztartze irekia Barcelonak tinko gogor bultzatu dute, baina zorionez Makin Collado katera du baloia. Makin Collado gero aipatuko dugun bezala gazte horien artean dago, eta zego golpea Barcelonaren kontra. Ikusi aldezuzuk, zergatik izan... Bai, Anartzi baloia eukia aurretik heldu diote, erasoa mozteko eta horren ondorioz zigor kolpea. Beraz, baloiri gabeko jokaldia. Eta metro batzuk irabaziz, baina ez du lortu ateratzea Pello Perez baloi hori, eta ondorioz Barcelonakoen alegina, Barcelona ekimena, bera dute baloia eskuetan orain, 20 agetatik 30 metrora ari dira jokatzen ona ezkerraldetik, eta baloia ongi eutsi dio Pinto jokalariak, erdiak, eta baita metro batzuk irabazi eri, dozen erdi bat, 10 metro irabazi dituzte bultzaka, nahiz eta hor Hernaniko jokalari gixeago egon, saiatzen ari dira Barcelonakoak. Kataluniarrak hain zuzen ere, baloi horren jabetzean irauten, baita lorture, metro batzuk irabazi dituzte, 15-20 metro irabazi dituzte. Hernani defentsan orain zelai erdiaren pareran, eta jokaldi landua, pase ongi sartu da atzeko jokalaria Martínez, eta ja pasa dira Hernanikoen zelaira, hain zuzen ere, erditik 10 metroko zela marra horren gainen daude, zigor kolpea beste bat gehiago, Jon. Bai, disiplina gehiago falta zaigu, azkenean askotan baloiarekin itxutzen geha, eta zigor kolpeak oparitzen ditugu. Askotan hobea da berriro zure lekura joan, eta hurrengo defentsan baloia berreskuratzen saiatu, hor eskuekin aritu baino. Bien bitartean, albora botetzen saiatuko da Barcelonaka joko zabaltzailea, Gallagher. Esan dezagun atzo ere derbia jokatu zela, Getxon hain zuzen ere, eta Getxok Gernikari irabazi egin zion, Bizkaitarren arteko derbian. Beraz, denboraldia honetan emaitza batzuk, batez ere erditik bera ustez hariko zareten horien artean, emaitza pixkat zertzen ari dira, ez? Gaur bai, biharrez, eta hola. Bai, aldakor txamarrak ez, lehen urtean ere esan dugu lehen ez, guk hasieran partia guztia galtzen genituen, baina gero salvazioaren gako eta bat izan zen ez, emaitzak oso aldakorrak zirela astebururo, eta gu behin irabazten hasi ginean, puntuen diferentziare txikiagoa da horren ondorioz. Ikusiko zenute bezala, alboko sakea izan da, baina hor baloia alde batea junda, eta horren ondorioz, badakizuen bezala, Robizaleok, taldeak kontrakoak eskadezake albokoa errepikatzea edo Uztartze bildu hori errepikatzea, eta Makin Collado sartu du baloia, Barcelona bultzatzen, giratzen, baina lortu dute, garbi ateratzea Pello Perez indarrez sartu da, 20 metroko lerro horren parean, eta berriro ezkerretara, Jonin Insausti intxeta sartu da tinko, eta baloi hori eusten, komeni baita ez galtzea olako jokaldietan. Irekia, Uztartze irekia, Hernanirentzat, eta orain Pello Perezek ezkerrera zabaldu du, joko zabaltzailea, ezkerre galetik, oso ondo Iñaki Leonet, baina nahasia jokaldia, alde batetik lurretik zijoan baloia, berriro errekuperatu du neurri batean Iñaki, baina azkenean Aitzin pasea. Uztartze, aitzin pasea. Ikusiko zuen bezala, hizkuntzan ere pixkat aurreratzen ari gea, errui kontuetan. Esan dezagun orain txistukatu den Raposo epaileak aitzin pasea, aurreratua, aitzin pasea datorkio pixkati parraldetik, hitz hori. Hemen Habana bezala oso ezagunagoa, baina erderaka da ondi xamarra da, baina Haban bezala ezagunagoa dena. Beraz, garbi utziko dugu, bi aukera dauzkagu aitzin pasea, aurrera pasea edo aurreratua. Eta orain Makin Collado berriz Barcelona zelaian, eta Barcelonakoen zigor kolpea izan da, eta baita azkan jokatu ere, Pello Perezek Oier Garmendi kanpera dauka, pase egin nahi zion Aitor Lukasi, baina Barcelona lapurtu baloia, ostigatu ere, eta Mikel Perez aleginduko da orain, bakarrik gertatu da, Iñaki Leoneten laguntzarekin, ezkerrera baloia, eta orain Iñaki Leonet pixka bat harrapatua sentitu da, baina ederki hartu da Ander Gutierrez eta badoa, joaldi nasi ere, Jon. Bai, Otanitok jarraitu hankarekin,
eta, bueno, Bartzelona dauka baloia, baina berriro ere bere zelaian gaude. Eta ostikoz guretzako baloia. Hori presioa pixkat arintzeko Bartzelonakoak, gaur daude Erraniko 3, Mikel Perez, Pello Perez, Anbianaia, jakina, eta atzean Iñaki Leoneto, baina eskuinera zabaldu du Aitor Lukase, baina aurrera baloia Jonander Puertasi. Ikuslea ere pixkat bizitzen ari da, Erraniren aleginagatik. Eta baliatuko dugu alboko sake hori Jon, Erranik logikoa den bezala, etxeko gazteekin okondu behar du, eta aurten iaz sartu ziren lau postarekin, orain gaur, bai Aitor Lukas eta bai Anar Zelosegi, iaz kadetetan ari zen jokalarien, ongi erakutsi da llegatu dira eta ongi interratu dira taldean. Bai, usteet azken urteetan lan hori ere ondo egiten ari garela, ez? Azpi mailetan ere pixka bat gure joko estiloa eta uztartuz, eta bai, etortzen direneako, eta bueno, azkenean egunerokotasunean ere ikusten ditugulako errez integratzen dira taldean, eta bueno, ikusten duzunez, biak daude titular moduan jolasten, eta nik uste maila politian gaina. Ikusi duzu oso konbinak eta politia egin dutela Bartzelonakoek, atzean baloi hartu eta egalekoa sartu da, baina zelai erdian zigor kolpe baloiz eskatzeagatik Bartzelonakoen kontra. Beraz, mesede berriro Hernanirentzat, Bartzelona zelaian hariko delako, minutu bat edo beste behintzat. Eta Bartzelonakoak zeo zer aipatu edo zeo zer esan die epaiari, ze beste 10 metro eman dizkie, eta bueno, arriskua Bartzelonako entzat berriro, eta 22 lorroan alboko sakea guretzako. Eta alboko sakean gehienetan baloia ateratzen duenak irabazten du, gehienetan, beraz, arriskoa sortzeko beste aukera polit bat. Lehen aipatu dugu, jokalariak orain dela azkeneko 3 urte hauetan, sartu dira, esate bateko Matin Collado uzartze erdia, gero pixka bat erdia jokatzen ari Pello Perez, Jonander Puertas, lehen aipatu dugun Iñaki Leonet ere bai, lehen aipatu ditugun Aitor Lukas eta Anaz Elosegi, hori denak belaunaldi antzekoak dira, beraz 7-8 jokalari gaztenak gaur ari diren artean, eta Jonek aipatu du, esan dezagun, Hernania esten dela 6 urtetik 8 gaztetxo txikiekin jolasean eta hori baloia ezagutzen, gero 10 urteko bi talde dauzka urten, 12 urteko eta ikusten duzen bezala Hernani 15 metro irabazi ditu, uztartze laxoan buntzaka, baloia jabea duela, Barcelona defensan, ensei lorretik 5 metrora, eta ireki egin beharko du Matin Collado eskuinera nahi zuen, baina bakarrik sentitu da, eta Barcelonakoen defensa, momentuz behintzat, egokia, baina baloiaren jabetza dagoen bitartean, aukera desente izan dezakeion Hernanik jokaldiak egiteko. Baloia tragatua gelditu da eta ondorioz uztartzea gure alde. Eta bueno, zuk aipatutarekin, 3 laurdenetakoan nik uste eta aipatzekoa dela, Zarrena Oier Garmendia dela, 27 urterekin, eta bueno, beste talde askotan agian gaztena dauka din hori. Hori da, lehen aipatu dugu Iraiz Garmendia eta Oier Garmendia bian naia, Mikel eta Pello Perez bian nahi, zuek hiru naia izate jokatza hiru naia taldean, aurreko batean ere, segura eskintzungo zuen duten, Hernaniren eta beste gure antzeko taldeen etorkizuna hortan dago, ez? Hortan oinarritzen da. Batez ere, Mikel Perez baloia jaso du uztartze zigor kolpe horren ondorioz, eta berriro ere, ensaio lerrotik oso hurbil Hernani, baloiaren jabetza garrantzitsua da, baina Barcelona jabetu da, hain zuzen ere, Perez Paux, eta albora bota du urruti gainera, oso ongi ostikatu du, gutxienez 22 metro, 20 metroko lerroan izango da alboko sakea. Bueno, pixkanaka irauten ari da Hernani, Barcelonaren zelaian. Bai, arriskua behen zelaira eraman dugu. Pena da ez, bi jokaldi izan ditugu behaien entxegu marratik oso gertu, baina ez dugu punturik gauzatzerik lortu. Partidu bukaran ez ditugun faltan botatzen. Bueno, erdi aldera kombinak eta hori alboko sakean, Intxetak Jon Izausti jaso du baloia, ongi utzi dururrean, Matin Collado ezkerra, Pello Perez, baloiaren jabe orain, eta ezkerrean dauka Iñaki Leonet, baina harrapatu dute, Eskuinetik sartu zaio Oier Garmendia, bi babes izan ditu,
eta zigor kolpea baloiari usteagatik. Jon, Hernaniren nolabaiteko sistema pixka bat erasoan batez ere baloia azpalima da oso azkarra, bloketan daukazue pikin bat daukaba Hernanik antolatua, hori zeren eragina da, taldearen fisikoaren zean, taldearen jokalarien ezaugarrietan, edo ez daukazari ikusirik hori eta da modu bat jokatzeko? Bai, azkenean da, gure jokalarien ezaugarriekin ondo moldatzen den joku bat, ez? Alda da, aurrelariek ere... Erne ensaioa ingo duelako Hernanik eta lehen ensaioa, partiduko lehen ensaioa. Hemen intzeriten ari ginen. Eta ezkerraldetik oso jokaldi landua eta Iñaki Otsotoren aukerrezpa gaude. Bai, nire anaia. Jonen anaia. Gaur 3. lerroan ari den Iñakiren ensaioa, beraz. 19. minutuan eta lehen ensaioa Hernanik 5 etza huts, momentuz markalion, eta aukera agetaratzeko izango du Pello Perezek hemen egin iripiapa, baina Hernanik ez du huts egin ezkerreko jokaldi horretan eta ailegatu gara. Bai, blokeka jolasteak hori dakar, ez? Azkenean pase bat gehiago ematen saiatzen gara beti ere, gure batez ere aurrelariak bestekin konparatuz arinagoak eta txikixagoak direlako, eta zulo hori baliatuz, nire anaia entxeguraino iritsi da, eta esaten nuen bezala, gure jokalarien ezaugarriengatik jokatzen dugola. Prest Pello Perez jaurtiketa egiteko, ea beste 2 puntu bereganatzen dituen, eta horrela 7 euskartzeko. Eta esan dugu lehen zatian edo astapenean ongi aritu dela Barcelona jokoan ekimenean, baina pixkanaka zelaia hartzen ari da Hernani, bere ahaleginagatik, eta momentuz, naiz eta orain ez agetaratu, ez gauzatu ensegua, momentuz 5 eta huts, 21. minutua bete da dagoeneko, melandaran euriak ateri dugu, haizea ere pikin bat baretu da, eta momentutan epel, baina euri eta haizeri gabe. Barcelonaren sake orain, Granelek egingo du, ea nola jasotzen dugun, Jon. Zuzenean kanpora joan da, beraz, uztartzea eskatuko dugula zelai erdian, eta baloia guretzako. Hernani azken urte hauetan maila nagusian eta gizonezkoetan, esan behar dugu, emakumezkoen senior taldeare badugu, eta orain dela gutxi jokatu du Barcelonan ez Eibarren kontra, beste zelaian, 2. zelaian. Talde nagusian oreka dagoela esan genezake, gaurko partidu meitze, gaurko 15-koan ez ditugu gizon oso handiak, baina bai azkarre talde bati jokatzeko modukoak, Mikel Perez eta Fonti eta pixka bat ez dugu beste talde batzuk izan ditzaketen pisu hori, baina borrokalaria bai. Bai, azkenean ez zaigu beste zer geratzen da, berriroren eranaia erasoan, lehen aipatutako zulori berriro aipatuz, eta nik uste Oierren entxegua izan dela. Bai. Barcelonakoak saiatu dira baloia mozten, baina Oierrek berreskuratu du eta entxegua. Bai, hasiera batean iritu zait, aurrera jontzaiola baloia. Iñakiren pasea Barcelonakoak moztu dute, eta Oierrek berreskuratu du. Beraz, badirudi ezkerraldetik dagoela gakoa, bi saio korti joan dira. Baina, momentu baten gatu nahiz, YouTube izaite aurrera bizaiola, baina jakina. Barcelonakoak bota badu. Beraz, lehen esan dugun bezala, jokatzen ari pixkanaka Barcelonan zelaian, iazkoarekin alderatuta zugongi goratuko duzu, barrean zinelako, jokatzen aritu zinelako. Aldaketa hundiri dago gaurko jokoan edo antzematen duzu biharko partiduarekin? Bueno, esan bezala egora guztiz desberdina da, eta taldea bai gurea, eta bai beraiena ere desberdina dira. Pello Perez justikatzeko momentuan, agitara bota du, baina... bai! Orain gontan sartu. Bai! Esaten egintzen bezala bi taldeak desberdina dira, baina agian gure filosofiagatik edo azkenean azpimaietatik igotako jokalaria bakarrik ditugulako berriak,
gure joko argiago dugu, eta behai, agian oraindik falta zaie partio batzuk, hori, pieza guztiak bere lekuan jartzeko. Ederki partiduaren lehen zatian erdia gainditu dugu, 23. minutuan, eta partiduan emaitza esan ditzagun 12-huts Hernaniren alde. Orain erditik atera dute Barcelona, eta zer gertatu da, Jon? Arriskitsua izan da. Baloia altu xamarra, eta nik uste, kanpotik ikusita, zelaian, beti ere desberdin ikusten delako, nik uste pijokalariak joan direla baloiaren bila, eta airean kolpatu direla, eta Hernaniren alde zigor kolpea. Ondorioz, Pello Perezek albora bota du baloia. Lehen aipatu pisua eta hori uztartze bilduetan, uztartzerako pisutsuenak logikoa den bezala, lehen erron daude, bai Jon Insausti Intxeta, Noriega, hoi edia batez ere bi pisutsuenak, baina hortik aparte gero Beñat Iradi kilo batzuk jetxi ditu pixkana eta altura lortu du, garaia da Beñat Iradi, eta horretaz baliatu behar dute, mugikortasuna. Orain Ugaitzotaino baloiarekin, 22 zenbaikerekin, ondo hartu du Mikel Perezek, ezkerrera zabaldu, eta kombinaketa Beñat Iradik pasa egin zion Iñaki Otxotorenari, galdu egin dugu baloia, Barcelona berreskuratu du, zela jardien ari gara. Jokoan, orain pixka bat markagailu aldera, eta zigor kolpea Hernaniren kontra. Azkar jokatu du Barcelonak, hain justu ere, uztartze erdia Perez Pausek, eta 15-20 metro irabazi dituzte. Hor pixka lotan harrapatu dituzte Hernanikoa, Jon. Bai, zigor kolpearen ondorioz oso gainean genden, eta 10 metro itxoin behar dituzu jokalaria gelditzen saiatzeko, eta atzerak harrapatu gaituen hortan, metro asko irabazi ditu Bartzelonako 8ak. Perez Pausek azkar jarri du jokoan, uztartze erdiak, Bartzelonakoak, eta oain irekian aterako dute. Gallagherrek jaso du baloia, jokatu nahi izan du Abrolariekin, baina Hernaniko Intxeta horra bili da baloia burrukan. Jonan Puertas ere sartu da, baloia berreskuratu ere. Mikel Perez aurrera, Mikel Perez beti, nahiz eta kiloko asko izan, beti aurrera jotzen du, Bai, bere posturako agian kilo batzuk bai falta zaizkiola, baina horrek beste arintasu bat ematen dio, eta plakajeak edo ekiditen ondo moldatzen da. Garcia Oriolek galekoak, ezkerre galekoak ongi jaso du baloia, eta baita jokoan jarri ere, orain horren ondorioz Barcelonako gari dira 10 metroko lerro horren inguruan, forte indartsu sartzen ari dira Barcelonakoak, orain aurrean, berriro Perez Pausek baloia zabaldu eskuinera jokatzea dira, baina segurazki ezkerrera torriko dira, Gallagherrek, ezkerralda egalera, Martinez jaso du baloia, behar doa bakarrik, eta horren Oie Garmendiak ongi blokatu du, ongi errabatu, eta baita baloia rekuperatu ere, lurretik, eta baita zigor kolpea eragin ere, ondo Oier. Bizia, bizia. Bai, Errek plakatzen eta nahiz eta txikia edo altura handia ez izan indarra handia du, eta ondo plakatu du eta baloia berreskuratu gainera. Eta berriro ere baloi gabe heldu diotenez, zigor kolpea gure alde. Ondoren, Pello Perez baloia albora bota du. Ezkerraldeko jokaldi ongi egin dute, ongi lotu, baina ja, marraren parean zaudenean, edo kontrario gainditzen duzu, edo barrutik eskatu behar izan hor baina, eta hor laguntza hundirik ez zeukan, eta horregatik Oierrek banango jokaldi horretan ongi lotu du kontrarioa. Hernaniko zelai erdiaren ingur hortan, Ugaitza Otanitok tareko baloia, pixkate gaineko bustidur hori kendu. Eta ze kombinaketa ingo dugu, Jon? Nik uste nahiko aurrean jokatu beharko litzatekeela, baina hor kinua egin da. Ander Gutierrezek ongi jaso du, jauzi ongi egin da. Uzaltzela xoan Iñaki Otxotorenak ongi gorde du baloia, 10 metroko lerroan, ezkera zabaldu Makin Kolladok, Perezek baloia transmititzen saiatu da, baina Barcelonako egerren zeuden, eta orain eskuin aldera Oain defentsa guztiz galduta dugu, eta berriro gure leku irabazi eta berriro baloia berreskuratzen dugun. Gallagherrek eskuinera, joko zabaltzaileak, Iñaki Launen saiatu da harrapatzen, baina ez zeukan bate erresa. Baloia oraindik jokoan, eta uztartzea Katalanen alde. Bai, nik uste Iñaki baloia berreskuratzen saiatu denean aurrera erori zaiola. Aurreratua beraz, Barcelonaen alde, 22 metroko lerroren inguruan, eta hain zuzen ere, errekaren aldean. Urume hor pasatzen bat zaigu, beste
alde batetik ongi datorkigun erreka edo ibaia, beste aldetik tarteka ematen dizkigu lan batzuk. Ia urtero landare ia oso hartzen duen erreka. Tira, ura ere behar dela eta kaltetu gehiago izango dira uzuetan eta horrela, eta bueno, ur falta izatea okerrago izango da, ura gehiagi ukitzea baino. Gurrierek baloia ongi eraman du, Barcelonako giltzak, 8 zenbakiak, eta ensegular uran aliatu dira, baina ez dut uste egin dutenik, epaila bintzat ez du adirazi ensegurik, 5 metrorako uzartzea agindu du beraz, edo ez du baloia pausatu lurrean, edo ez da ailegatu. Nik uste iritsi dela, baina Hernaniko jokalari batek baloia trabatu duela eta uztartzea. Iñaki, oraindik ez daukagu zaik, ikusteko aukeraik mobi Holanda olako kontuak. Bai, hori pixkanak aigea teknologiak hobetzen eta urrengo partidorako ere ez dut uste, baina aurrera egien erripikabenak ere lortuko ditugu. Eta ipatu dugunez telebistaren aukera hori, gero komentatuko du, baina jokaldi arriskutsu izan daiteke Barcelonan alde. Hain justu ere, pausek sartu du baloia, eta baita ongi pase egin ere zortziak, Gurrierek eta kombinaketa egiten ari dira Barcelonakoak, baina baloia galdu egin dute, edo Hernanik irabazi du. Plakaje horretan nik uste irriste egin diola baloiak, aurreraka eta bera zuztartzea gure alde. Dagoeneko ordu erdia bete da, partidu hasi zenetik, Hernani badakizue 10 eta huts ari dela irabazten, 12 eta huts barkatu, baina Barcelona berriz, partiduren hastapeneko minututan bezalatxe, berriro erasoan ari da, eta orain naiz eta Hernanik aterako duen uztartze geldo hori, 5 metrora da, eta hor bai eta bai, orain hitz berria dugu, bai eta bai, irabazi beharra da baloia. Bai, baloia mantendu, metro batzuk irabazten saiatu eta presioa handia baldin bada, hankarekin presio hori aldendu. Berriro ezkerraldean zuloa aurkitu dugu, eta gure 22ko lerror arte atera gara. Iñaki Leonetek jaso du azken baloia, lurrera bota dute, baina ongi utzi dute, orain Noriegak baloia berreskuratu du, edo jaso du pase hori, eta momentuz behintzat, aurrelaria ongi usten, Makinkoila dok goitikako ostika datxautu du, baina galdu egin du baloia, eta Erne Jon Lander Puertasek aukera zeukan, baina Barcelonakoen jokaldia da, momentuz, ostikoz dena, Aitor Lukasek luze jodu, hor Barcelonako Martinezek arazoa ditu baloiaz jabetzeko, baina azkenean altxatu, eta Raposo epaileak aurreratu Barcelona dena, beraz, eta itxegiteagatik beste 10 minutu, hori jarrai ez dela horrela. Bai, uztartze batetik zigor kolpe bat atea dugu itzegiteagatik, 10 metro aurrerago gainera, uztartzetan ikusi dugu naiztan nahiko ondo gabiltzan, beti ere arrisko handiago dago baloia galtzeko, eta orain Peio kondo biali dula ematen du, Bartoloren iritziz behintzat eta 5 metrora alboko sakea. Hor, agian bate bainoek esango du, aukera hona zeukan agetara botatzeko, eta 3 puntu saiatzeko, baina hori erreza esaten. Bai, erreza esaten, eta batez ere naizta azpiko kategorietan Peio ibili den ostikatzen, eta nire ustez ostiko ona duen, esan behar da, normalean Igor Genuak botatzen duela agetara, eta hortan konfiantzare garrantzizkoa izaten dela, eta jarraiko hortasun bat eukitza. Hugo Zetainok atera du, Fontik ongi jaso du bi eskutara, uzartze lasoa, metroak irabaziz, eta ensegule errotik oso urbil Hernaniko aurrelari eta ensegua! Lezo zegin zan den, Nera nahi altxa baloiarekin, baloia beak hartu hasieran ere, nik uste bea izan dela, denak bea zoriontzen dute, beraz naiz aurrelari guztien izan entxegua izena bintzat nera nahi eramango du. Beraz, Hernani bigarren ensegua, Iñaki Otxotorrenak egin duenak, lehen zatiko 33. minutuan, eta espalima da, oandik falta da, bukatzeko lehen zatia, 7 minutu falta dira, baina bigarren zati ez bada asko aldatzen, Hernanik aukera izango du gaur pixka bat, sasoiko ligako bigarren partidu irabazteko. Ez dut uste Barcelonak gorakada handia ingo duenik, hemendik aurrea. Ez da, normalean ez da gertatzen batez ere etxetik kanpora jolasten duzunean, ez?
etxean beti ere beste indar bat izaten duzu, bai hemen bezala zaleen indarrarekin, baina normalen etxetik kanpora. Pello Perez konzentrazio lortu nahian, jaurti aurretik, agitaratzen saiatuko, beste puntu gehitzeko markagailuari. Eta ez da txarra, sartu du! Suspense pikin bat eragin digu, Pello Perez, ez genula ikusten ondo baloia sartuko zen, baina bai, lortu du. Bai, indarra ondo eta ondo bideratu du. Beretzako alde txarretik gainera, eskubientzat bestaldea hobea izaten delako, baina 2 puntu gehiago. Eta agian guk tarteka Pello Perezen izena aipatu du, baina seguraski Anar Zelosegi ari delako 10 zenbakiarekin, ez dugu ongi aipatu Anar, baina 10 joko zabaltzailea Anar Zelosegi eta gaur erdien jokatzen ari da Pello Perez, nahiz eta batzutan Pello Perez den 10 jokatzen duena. Bai, Jokalari falta da, Igor Genua falta da, beraz. Igor Genua falta da, beraz, Anar sartu da titularren taldean, 10 bezala, bere postu naturala hori da, nahiz eta Pellok 10 bezalare ondo jokatzen duen, Iraitz Garmendia lesionatuarekin ere gauza bera gertatzen da, ez? Erdian ondo jolastu dezake, baina 10 bezala ere bain. Horrako jokalariak edozein taldetan eskertzen dira, eta Pellok erakutsi du bai hankarekin eta bai baloi askoetan duela ere arrisku handia sortzen duela, eta gaztea da, eta 10 bezala behar denean 10 bezala jolasten du, eta bestela erdian ere ondo aritzen da. Taldearen aurkezpenan aipatu genuen, hemen dauden jokalari asko, Anar Zelosegi bera, 7 urterekin hasi zen, eta gaur egun 18-19 urte ditu. Pensa, zenbateko ibilbidea egin duen. Hernani konbinak eta baloiari jarraipena emateko eskuinaldera, Fontik hartu du baloia, ongi utzi dio, baina defentsako zorrotza Bartzelonaren aldetik, zelaian erditik 10 metrora, eta aurrera pasea, aitzin pasea egin du Hernani, beraz, Bartzelonaren alde uztartze geldoa. Lehen zatiko 36 minutua, beraz 4 geratzen dira, eta markagailu honi usten bazaio, seinale ona da, Hernani bide egokitik ari dela partida bere ganatzeko. Hoi, lehen aipatu duzu Jon, jokalari batzuk, urte batzuk dela matela postu batzuetan, baina gaur egun joera badago ere zenbait postutarako egokitze jokalariek, ezta? Bai, haude zenbat postu, bai zailtasun teknikoagatik, bai erresponsabilitateagatik azkenean beharrezkoa dela, ia osoki hortara bideratzea ez, aipatuko nukenik adibidez Eneko Norigaren lana, 3 bezala oso postu gogorra da, eta lehen urtera arte, Mikel Orbegozo Pototo izan genuen postu horretan ja finkatua, eta urten berriz Norigari tokatuko zaio, eta lehen aipatutako Beñatiradi ere bai, eta Beñatiradi berdin, bigarren lerroan ari da gaur, eta partio bat baino gehiago 3 bezala aritu beharko du, eta postu horrek badu bere zailtasuna. Barcelona ari da jokatzen, 22 lerroko marra horren inguruan, ezkerrera zabaldute baloi, oso jokaldi ona eginez, eta Hernani defentsan kosta geratu nahian, baina Barcelona tinko ari da, sendo bere aurrariekin, eta Perez Pause berriro baloia zabaldu du eskuinera, berriro bela jaso du baloia, pasea, Galagerrekin, eta kombinak eta polita ez da llegatu, baina bai, azkenean entxegua. Ez dute plakatu, behar den bezala, eta azkenean bera sartu da baloiarekin barrura Barcelonaren lehen segua, baina ikusiko dugu kombinak eta horren amaieran zein jaso duen baloia, baina murriztu du, lehen esan dugu, lehen zatian komen izela markagailu zegoen bezala, baina Pintok segua egin du, eta ondorioz 19 momentuz Pintoren seguarekin. Lehen zatien erakutsi dute ez, arriskua badutela, askotan gertuatu dira gure entxegun marrara, eta azkenean lortu dute saria, hagen azpian gainera, beraz transformazioa ere erresa dauka, eta inoiz izen jakiten. Hoi utxe egiten batu, beste asko utxe egingo ditu, segurazki. Ben baina horietan ikusi erdi aldetik utxe egin, eta gero iskinetik berrio barrenera. Perez Pausek ez du utxe egin, eta 19 eta 7 markagailuan atsedenaldirako 2 minutu eskas geratzen direnean. Tira, minutu terdi atsedenerako, markagailu oraindik Hernaniaren alde dago desente, 12 puntuko aldearekin,
baina Ernest Barcelonak eraso egiten duenean erakutsi du konbinaketak badauzkala, jokatzen badakila eskura, aurrelariak ere sartzen direla, Hernanik ezin du inolaz ere, atzera pausorik egin gaurko neurketan hartze losegi orain bai, baloieran ostikatzeko moduan, ezkerraldera jokatuko du, aurrelarien talka horretan, Barcelonakoen jauzia ona, eta gainera baloia eskuratu dute, eta orain beren ezkerraldera jokatzen, eta Galagerrek luze, joko zabaltzailea, baina handago ongi kokatuta, Mikel Perez, eskuinera zabaldu Oier Garmendia atzelarien gana, ostikadatxoa joko du, dos ongi Aitor Lukasentzat. Nik uste Bartzelonak ere ondo jokatu duela. Eta hemen ikusleen arabera, marra ikutu du, alboko marra, baina epaileak eta marrazainek ez dut ikusi horrela. Perez Pausek zabaldu du baloia, eskuinaldera, orain Bilasekak eskuinaldera ere, eta antze ari dira jokatzen errekaldetik. Galagerrek jaso du azkenean baloia, bere aurrelarien giltzarekin, gurriarekin konbinaketa egin du. Baina, bueno, Hernani momentuz ongi dago kokatuta defentsan. Zuloak ez ustea da Gakor defentsa horretan, eta momentuz Barcelonari da, bilatzen zulotxoaren bateo beste, aurrelarien jokoarekin. Eta Perez Pause berriro ezkerrera, ostikadatxoa metro batzuk irabazteko, Aitor Lukasek ere ostika da, baina ondo jaso baloia Granel jokalariak, azkena Hernani berreskuratuko baloia, eta baita nartzen lusek ezkerrera atera ere, Pello Perezek luze, zangoz, ezkerre galera, eta han arazoa ditu Barcelona jokalariak baloiari usteko, eskuine galekoak, ponizioak galizuzen ere, eta jokaldia Barcelonarena. Hor zen Matin Collado blokatzeko, kontrarioa. Baina ezkerraldea eta antolatuta dauka hiru laurdenetako lerroa Barcelonak. Ezkerre galean arriskua, Pinto baloia jaso du, baina Garcia Oriolik ez du baloia eskuratzerik izan, eta azkenean epaileak ongi ikusita, aurreratua eta lehen zatia, Jon, zure labur bilduma. Bueno, bain, ondo torria lehen zatearen amaiera. Esan bezala, Barcelonak aukera asko izan ditu puntual lortzeko. Ondo moldatu gara defentsan da, 7 puntu bakarrik lortu dituzte. Eta gu berriz, da, gure aukera nik uste hobeto baliatu ditugula. Eta alde handiarekin guaz atxeen aldira, baina tira, oraindik ez dugu adibidez bonusa lortu, beraz, lanean jarraitu behar dugu, eta batez ere hori. Bartzelonaren erasoaldeei berriro ondo utzi eta kontraerasoan edo erasoan besterik gabe, beste gutxienez beste entxegu bat lortu. Eta gure partetik pixka bat etenalditxo bat hartu aurretik, orain Patri Poli hori ez dugu aipatu, entrenatzailea, Jon Iraola entrenatzaileak, kapitainak, elkarrekin hitz egingo dute, zer uste duzu izango dela Poliren komentarioa edo Jon Iraola komentarioa? Nik uste, esango diela, defentsan nahiko ondo ari garen, saiatu behar garela, bakarrarekin ezin bada, bi jokalariekin segituan batez ere, behaien hirugarren lerroko jokalariak oso ondo sartzen ari direlako lurrera bota, eta berriro ere, baloiaz uztartze erdian, uztartze irekian markatu, baloia zaztu eta berriro ere defentsan gure leku hartu eta hurrengo jokaldian saiatu berriro ere presioarekin baloia berreskuratzen. Ea zuk aipatutako hori betetzen den, bigarren zatian, eta momentuz esan Hernani aurretik dela, lehen zatia amaituta 19 eta 7.
Jokalariak atxeden hartu ondoren, jokalariek atxeden hartu dute, eta ja zelaira sartzen ari da, batez Hernanikoak. Eta aprotxaten gehion, ez dugu lehen zatian Hernanik gaur 50. urte hurrena ospatzen ari da urten, ja gaurkoarekin segurazki azkeneko ekitaldi izango da. Atzo ere Barcelonako maila guztietako partiduak izan ziren Hernanik kontra, gaztetxoak 10 urtetik gora, eta beraz 50 urte betetzeak eragindu aurten, zerbait berezi izatea, jakin ospakizunak izan dira. Bai, urte berezi izan da ez, bai lehen urteko haren bukaeran, eta honen hasieran egin ditugu hainbat ekitaldi 50. urtearen inguruan, liburu bat ere martxan dela badakit, uste dut egutegi bat ere egiteko asmoa dagoela, ez dakit, 50 urte ez direla ez pertsonek eta ez klubek ere egunero betetzen, eta, bueno, ikusten da ez, Hernaniren historia, 50 urte luze dela, eta beste 50 urtea berri irauten duen, gutxienez. Lehen aipatut, atzo izan zela oso ikuskizun polita hemen, bai bigarren zelaian, bai lehen zelaian, kategoria guztietako taldeak aritu ziren, Hernani eta Barcelona. Eta Barcelona zergatik, Barcelona gero urte asko duelako errubien ari dela. Atzo esan ziguten ospakizunen ondoren afaritxoa izan zen, haien zuzendaritzakoekin. Eta guk uste genuen 75 urte zituzela, baina esan ziguten ez, 80, eta bueno, ja batak 50 urte betetzen ditu orten Hernanik eta beste 80, uste dute bien arteko harreman hauek sendotu zela atzo, eta gaur, ea, partidu honekin gutxura emango zaio amaiera, lehen esan dugu bezala ospakizun guztien hitzaldiak izan dira, alde batetik, partidu bereziak, Saskarren aldekok ere izan dira Hernani eta Ortiziaren artean, beraz, urtea betea, talde xume bada, lehen esan dizugun bezala bertako jokalari ez, Hernanitik kanpo jokalari oso gutxi daude, horien artean bat, gero igual sartuko bigarren zatian, aurten dorrena Adrien Capdeville, lehendik ere etorri izan dira iparraldetik, baina gaur egun jokatzen ari den gehienak Hernani ingurukoa dira, lasartekoren bat, eta horrek bere balioa dauka, jakina beti izan da Hernaniren zerbera. Saiatu da orain, zuek ikusiko zenuten bezala, 6 gol kolpea agitaratzen, Pello Perez, baina ez du lortu, eta ondoain Barcelonakoek defentsa presio hori arintzeko, baloia albora, baina ez antzegoen Erne Matin Collado, hankarekin ondo geratu du, eta grain txikia izateko zenbat metro irabazten dituen, harri-harria da. Aukera politia ezkerraldera jokatzeko, lehenbizi aurrelarik metroak irabazi, zulo egin Mikel Perez baloiari ongi utzi dio, zoragarri, Matin Collado berriro ezkerra, hor Anarcelo segik ezkerrera batu Pellorekin jokatuz, baina egaleraino iritsi dio hor zaila da, Iñaki Launetek baloiari eutsi egin dio, eta hori bai dela garrantzitsua, baina gero eutsi ere bai. Gehiegi eutsi dio. Barcelona oso ondo zegoen defentsan jarria eta baloia berreskuratu dute. Eta zoritxarrez zigor kolpe honekin metro asko galduko ditugu. Ezkerri galeraino ekarri du baloia, armaila dauden lekuraino ekarri du baloia Hernanik. Hor itxi egin da, eta hor behar zen laguntza handia berriro barruera sartzeko, baina Barcelonak defentsa zuk esan duzun bezala. Ongi egin du. Zelai erditik 10 metrora orain alboko sakea, eskasa iparraldeko hizkuntzetik datorkigu, nonbait pilotan erabiltzen zuten asko. Eskasa eta guk baliatuko dugu pixka bat, hitz hori sartzeko gure hiztegian, eskasa edo albokoa. Barcelonaren alde, hain justu, Barcelona jarriko jokoan, Bilasekak kombinaketa, ongi hartu du baloia bigarren lerroko eskuderrek, eta orain ezkerraldera jokaldi arriskutsua. Sartu, Granel saiatu da sartzen, ez du galdu baloia, eta hori gauza ezinbestekoa da erasoko jokoan, Jon. Baloia ez galtzea, naiz eta metro asko zirabazi, ez galdu eta segi zulo egiten. Bai, hain metroak pixkanaka irazten dira, defentsa ere lantzen joaten zera, eta azkenean zuloak agertzen dira, beraz, eraso bakoitzan baloia mantentzea oso garrantzitsu izan da, zuk esan bezala, nahiz eta metrorik ez irabazi. Berriro baloiaren jabe Perez Pous, eta ostikadatxo bat erasoan, egin duen joduena, eta albora atera da Hernaniren zelaiaren erdialdean, gutxi gora bera, baina alboko marran erreka aldetik, ibai aldetik, Urume ibai aldetik, eta hortxe jarriko du jokoan Hernanik baloia. Lehen aipatu gunen, 50. urte hurrena hor pasadira, izan dira afariatu beste,
elkarrekin egotea garai bateko jokalarik eta gogoratzen hitzaldi batean taldeak izan zituen entrenatzaile guztiak bildu zirela, jokalari horiek ere bai Garagardo ferian eta oraindik zorionez garai hartan hasi zirenak jokatzen txantxila zelaian eta oraindik asko bizirik diraute askok eta hori esker. Barcelona jokoan sarrera tinkoa gogorra indu Granelek, baloiari eutsiz, baina Erne dabil, defentsan Hernaniko aurrelari multzoa, eta hor txegongo da baloia. Azkenean Perez Pousek atera du, horpokatzaileak Bilasek jaso, eta eskuinaldea badikoa, Hernanek baloia jaso du, eta hemen ikusleak protesta egin dute, baina Barcelonak 25-30 metro irabazi ditu, Jon. Bai, ni uste abantaila ematen nahi da epaia, Iñaki Leonetek plakajea altu egin duelako. Baina ezkerrean zula daukate Barcelonakoek eta baiten seio ere, nahiz eta zigor golpea alde izan zezaketen bigarren seioa Barcelonak, eta markagailua murriztu ere bai, 19:12 jarri dute, bigarren zatiko 5. minutuan, eta hau ez da albiste hona Hernanirentzat. Zergatik, alde batetik, erasoan, jokatzen ari dielako Barcelonakoak, eta ez gaizki. Bai, eta defentsan gu ere nekearen ondorioz eta aurrez egindako esfortzuen ondorioz akats gehiago egiten ari gara, plakaje gehiago utxe egiten, eta horren bidez Barcelonak aldea murriztu du, eta lehen zatian bezala, lehen minututako golpe bat ote den, eta gu buelta eman da, gero beren zarela joten geren jolastera. Ezakit gaur zerbait duen ezkerre galorren, baina berreni bihin ditu handi, Barcelona ere bai orain. Bai, han dabiltzan jokalari ez dutela beren lan egin jokalari, baina ezkerre galeko hori. Bai, azorte pixkatekin, Hernanik bain, bere ezkerraldetik egiten duen eraso, eta guk jokaldiak argiago ikusten ditugun. Hala, hori ere, aga ere esaten da, partiduko eta zelaiko osagarri bat dela, eta kasu honetan garrantzitsua ez duelako lortu izaioaren ondorengo gauzatzea, eta bera markagailu hor geratuko da 19 eta 12, bigarren zatiko 6. minutua bete denean. Saiatu da agetaratzen Martínez, baina erdibidean geratu da agia jodelako, Anartzelo segi, erdiko sakea egiteko asmoarekin, gora oso ona, oso ostika da ona, eta Iñaki Leonek gainatzeko, baina aurrean handiagoa zeukan, bigarren lerroan ari den Eskuderrek, eta hor Iñaki Otsotorren eta Intxidaren artean kanpora bota dute, bigarren zati honetan zelairatu den Sengelia baloia zuen, baina bien artean kanpora bota dute, Sengelia ere gorputze tinkokoa da. Bai, jokalari sendoa, baina eskasa gure alde, behin zalean gaude berriro ere, eta orain gontan puntua lortzeko baliatzen dugun. Ugaitzotainok oso luze, eskasa atzealdea, Mikel Perezek lasai hartu du, beste laguntzarekin, jauzi dotore eginez, eta orain, uzartzen lasoa osatu, eta metro batzuk irabazten ditugun, jakina, defentsa ere saiatzen da hori hausten, momentuz ezkerreran, Matinko jau baloia, Iñaki Leoneken laguntza izan dezake, baina ongi plakatu du 8 giltzak Gurrienek. Baina Iñaki ondo iritsi da garbitzera eta baloia mantendu dugu. Eta hor, lehenbizi zulua inbarra dago aurrelariekin, Jon. Bai, lehen aipatu bezala, defentsa landu, aurrelariak behin eta berriro bidali, eta zuloa egitea lortzen badute, ondo, eta bestela, zuloa 3 laurdenekoan egongo da, eta baloia area zabaldu. Matinko jau berriro aurrelariekin jokatu du, uzartzen lasoa osatuta, eta hor beste aukerarik ez dago bultzatu beharra, metro batzuk irabazi, eta aukera dago, ailegatu segurora, baina zaila izango da. Eta Matine berriz atera beharko du eskuinaldera, eta Anartzelo segik ikusiko zer egiten duen, luze berriro, eta han aukera dago ezkerralde eskuinalde hartan, Oiarrek Garmendia sartu da, eta baita eskuine galera ere ailegatu, ezkerretik eskuinera, pase luzeekin, baina han ez dugu hasiera batean mitzat ongi gorde baloia, aurrera joan da, eta ostikoz, izan zitekeen, ez baitu pausatu behar bezala baloia segurazki. Ez, baloia bote handixamarrak ematen zijoan, eta nik uste nahiz eta baloia ikutu duen ez duela lortu entxigua gauzatzea. Ez da zein den zehazki, Anartz zela uste dut. Bai. Ikusi dugu beraz, jokaldi pase luzeekin ezkerre galetik eskuinera eraman dute,
Eta han jokaldia, eta azken momentuan ensaio egiteko aukera izan du Hernanik, baina ez da llegatu pausatzera behar bezala baloia anartzelo segi. Baina, bueno, seinale hona da. Alternatiba daude, oan zuk, gero nik, gero zuk, gero soan. Bai, nik uste, bai, partidua interesgarria dijoala, bi taldeak ondo da biltza erasoan, eta defentsan biak ere ala moduz, akats batzuk eginez, baina horrek ikusgarritasun handia ematen dio partiduari, jokaldi azkarra daudelako. Eta tira, lehen esan bezala, behaien zelaian sartu gara, eta behin puntuak lortzea oso garrantzitsua da, markagailuan ikusten dugun bezala, Bartzelonak nahiz tal lehen aldea ondia zela ematen zuen, alde hori asko murruztu duelako. Bueno, orain zei guzu, uztartze geldoa dago, 5 metrora, hor zerk dauka garrantzia, bultzatzeaz aparte? Defentsan adi ibili beharko dute 3. lerrokoek, ze seguraski Bartzelonak baloia ostiko zatera nahiko du, eta Ander Gutierrez guti gertu ibili da, baina ez du lortu ostikatzaia arraratzea. Eta luze jaurti du baloia eskasera erdiak, Bartzelonako erdiak pinto gain zuzen ere, eta desente urrundu du. Zela jartiko 10 metrora orduan bai. 40 metro galdu ditugu guztira, eta baina eskasa gure alde, eta berriro ere jokaldia sortu eta erasora. Hor, baliatuko dugu, pitin bat galduta ikus dezakena burua uztartze geldo hietan, batzutan biratu egiten da, pesa egiteke apropos egiten duela ekipoak, hor saltza ondizio marra antolatzen da. Bi talde interesatzaile pixka bat giratzea. Jakatxotorra baloiarekin, 20 metroko lerroan, baloia Hernanik ongi gorde du, anartzen laguntzari izan dute aurrelariek. Jonander Puerta sartu da hor, baino Tañito. Tañito jaso du baloia eta irekia osatu dute. Bai. Intxeta baloiarekin, Iñaki Otxetorrenekin seguaren... Ez, 2 metrora edo. Eta baloiala ere, Hernaniren alde, zabaldu ondi eskuinena, Ander Gutierrez saiatuko da zuloa egiten. Irekia baloia utzi lurrean, eta berriro ezkerrera Matiko Jadok, eta horren seguaren... Buelta horretan, baina ezin sartu. Oin zabalduko dugu eskuinera, eta aurrariekin dago... Eta orain Tomas bestaldean dago zabaldua. Eta defentsan ez dauken horre, baina txekua. Eta azkenean bai, aurrelarien lanarekin, Hernanik lortu du, zerrean ditxo bat edo beste, baina aurrelarien lanarekin lortu du Hernanik gaurko 3. ensegua, 24 eta 12. 24 eta 12 aurrelarien jokaldian. Eta, bueno, hor egon da elkar berotze saiotxo bat. Horrelako jokaldietan, entxegutik gertu, beti baten batek beharrezten keinuren bat edo kolbe bat egiten du, eta ikamika txiki bat egon da hor, baina entxegua gure alde. Bigarren zati, 12. minutuan, hain zuzen ere, aurrelarien saigo, ez dugu ikusi zehazki zein izan den, baina, bueno, hori da azke finean kutxina egitea da kontua. 5 puntuak lortzea eta bide batez erasoko bonusa ere bai, 2. entsegua izan delako. Hori da, zuzen ere, lehen aipatu dugu 2. entsegua egiteko bidean ari zela, eta egin du, beraz, badugu gehigarrizko puntu bat, partida irabazten bali badu. Bueno, puntua eukiko genuke berez, puntu bat ja ziurtatu izango genuke, baina bai, lan erdiak egin ditugu, beste erdia falta da, erdirik garrantzitsuena batez ere, partida irabazi eta 5 puntuak landaren geratzea. Raposo epailea orain bi kapitainekin ari da solasean, seguraski izango digi. Lasaitu zaitezte, bezala... Bai, partidak eskuetatik galdegin aurretik, bi kapitainei esan bi taldeak baretzeko, eta partidua ez den okerrera joaten eta berdin ikusgarri jarraitzen duen. Oier Garmendia eta Barcelonako Martinezeken berba egin du Raposo, bueno, ez dugu asko esan epailenik, agian nire utxune bat da, baina ez naiz inoiz kasi gehienetan fijatzen epailea zein den, zer egiten du, baina zuek barruan jakina. Zer mozko epailea dugu Raposo? Nik usteet jokatzen uzten duen epailea dela, oso garrantzitsua dela ikusgarritasunen dago eta batez ere gure jokurako ere bai. Eta, bueno, epaileak euraldia bezala dira, tokatzen da eta askotan hobea da horre sartzea. Pello Perez, agitaratzeko asunekin, eta baita lortu ere! 26 eta 12 Hernani aurretik.
ongi bideratu du baloia, konzentrazioa lortu du, eta beste 2 puntu garrantzitsu dagoeneko, abantailaren erdia gainditu du Erranik, 26 eta 12, eta oraindik bigarren zatiko lehen ordu laurdena betetzear dela. Alternatiba daude jokoan, baina momentuz errentagarritasun handiagoa lortu du Erranik, eta baita jokoan ere pixka bat. Ederki hartu du Anartze, goitikako baloia, Mikel Perezekin jokatu, baina zer ikusi du? Nik uste eta entzin pase izan dela, pase aurreratu izan dela, eta beraz... Hemen badugu gure artean gaztetxo pare bat Eneko eta Naitz eta Eraitzek eta Kai esaten du, aitzin pasea egin duela Erraniko jokalaria. Hauek ere Erne. Erne, eta agian nik jonazten azten aizenean, behar jarri barko dute hemen. Ondo egain, ondo. Tira, jarrai dizaigun jokoari, Uztartze geldua, Uztartze bildua, Erraniko zelaiaren erdialdean, eta gainera hagen parez pare. Perez Pausek sartu du baloia Barcelonaren zat, baina ez dute ongi lotu hori. Jokalari indartsua da Barcelonako erdia, Granelek eta baloia jaso bezain pronto ongi utzi dio, zigor kolpea Hernanien kontra. Okerrezpa gaude epailearen seinaleekin, baloia eskuz harrapatzeagatik edo nik uste baloia eskuekin beraien aldera eramateko intentzioagatik, nik uste hemendik ikusita, nire nahiak ondo harrapatu dela baloia, baina epaileari niritziz ez horrela izan, eta zigor kolpea Barcelonaren alde. Esan baita ere, Jon Zumalabe zelaian dela, orain Uztartze erdilanetan, eta hor ikusi dela, horreko jokaldian, Uztartzean, Barcelonako 8aren gainean, eta normalean lan horretan, 8 nervioso jartzen eta oso ondo moldatzen dela. Hala ere, naiz eta Uztartze erdi postuan Zumalabe izan, Matin Collado jarraitzen du ezkerre galea beraz. Iñaki Leonet. Lehen ezkerre galean aritu den Iñaki Leonet, eta zigor golpe hori gauzatu du. Barcelona. Hegaleko 2 jokalariak aldatu ditu. Tomas Elorza sartu delako bestaldean, beraz Lukas eta Iñaki, Aitor Lukas eta Iñaki Leonet kanpoan izango dira, eta Jon Zumalabe eta Tomas Elorza zelaian. Eta ikusi dugun bezala Juan Pablo 23 zenbakia zelaira sartu da Barcelonako jokalaria. Esan dudan bezala Juan Pablo García, eta berak gauzatu du zigor kolpe hori. Ondorioz, 26 eta 15 Hernani aurretik, 17. minutuan, bigarren zatiko 17. minutuan. Bueno, gaur ikusten ari zaretenok interneten bitartez, jakin goduze segurazki erdiko sakea egiten denean, 10 metroko lerroa gainditu egin behar dela, ez balin badu kontrarioak baloia baliatzen, aprobetxatzen, eta ondorioz Barcelona aukera zeukan, errepikapena edo Uztartzea, logikoa den bezala, Jon. Bai, azkeneko Uztartzean gainera ikusi da, baintxe bertan, momentu honetan bintzat pixkat indartxo ego daudela behaiek, agian gure lehen lerroa nekatuago dagoelako edo, eta normala denez, Uztartzea eskatu eta baloia behintzako, eta seguraski nahiko errex iraziko dute. Pause sartu du baloia, gainean zeukatzen baloia, baina ala ere atera dute baloia Barcelonakoek, berriro ere indartsu sartu da Granel jokalaria, irekian baloia berreskuratu, ezkerraldea jokatzen hasi, aurrelariekin, Palamo jaso du eta 5 sartu du metro batzuk irabaziz, baina ezkerraldea jarrituko dute eskura jokatzen. Orain pase dotore egin du Martinezek, jarraitzen du Barcelonak erasoan, ezkerretik eskuinera orain, hor azalkariak edo jokatzaileak, Bilasekak baloia jasoa, baina gero zalantza dukate, Hernani presioa egiten ari da, defentsa ona, baloia berreskuratu du berriro Pinto, eta hor da biltza zelaian erdialdean, Barcelona aleginean erasoan, eta Hernani, logika den bezala, defentsa gogorra tinkoa egin nahian, hor dago borroka. Plakaje gogorra nera naia eta Endika uste dela sartu berria, Jon Intxausti jonda kanpora eta Endika bigarren lerroan sartu denez, baina tiradi orain lehenengo lerroan izango dugu. Bai, lehen enseioa azkena egin dutenean, atxatu denean Intxausti sorbaldan kexu zen, golpe hartu du, eta, bueno, ordezko daudenean eta hobeto ezarri eskatzea gehiegi, eta gainera
lehen lerroan oso logikoa da partiduan zehar. Bai, lehen aurrelari. Sorbaldako oso garrantzitsua da postu guztietan, baina aurrelarietan batez ere ez, plakatzean ez ezik, uztartzeetan ere sufrimendu handia eragiten dute, mina eukiezkeo. Lehen aipatu duzu, Endika Perez hartu da, Endika Perezari buruz ere, hau gaztetxetik hasitakoa da, baina egonda 3 urte ikasketa direla eta jokatu gabe, eta aurten itzuli dira bera eta bere belaunaldikoa zen Pello zelai ere, eta Endika hasi da pixkanak sartzen lehen ekipoan, lehen taldean, eta gaur behira, horrelako direlako gauzak, sartzea da lortu du, jokatzen ari da, jokalari fina, garaiera badu, kilo asko ez, baina teknika oso ona dauka. Eta Barcelonakoak ere teknika badute, baina defensa ona Ugaiz Otañok egin duena. Ez, nera Iñaki Etxegorenak. Hori da. Eta zelai erdina zigo kolpea Hernaniren kontra. Uztartze irekean, burua botatzeagatik edo baloiaren bila bota dira eta... Estaltzeagatik edo... Orduan, lehen esan dugun bezala, Barcelonan zelairatu dira Sengeli alde batetik, eta bestetik Juan Pablo García ere bai, bi behintzat aldaketa horiek, erranik lehen aipatu duna Jonek, bi galekoak, eta gainera bat uztartze jarri dena, Jon Muzul Malabe, Endika Perez ez, Endika nola? Reparaz. Eta Tomas Bestaldean. Talde baitzo, bizpairu aldaketa egin da, eta segurazki besteren bat ere ingo dute. Azken finean, kasi beti aprobetxatzen duzuetenak aldatzeko, ez? Bai, normalean mentzat, partida oso estu espaldin badijua eta, agian ritmoa ez mozteko edo, agian aldaketaren bat egin gabe geratzen da, baina tira. Laizter lehenengo lerroak ere aldatu beharko dira, ze partida osoa daramakite eta normalean mentzat lehenengo lerroak beti aldatzen dira. Oso exigente alako postua eta asko nekatzen da bat partida osoa jolastuzkio hor. Barcelonak irabazi du alboko sakea, Palomo 5 sartu da, lau zenbaki duna Barcelonaka bigarren lerrokoa. Orain Pinto jaso du baloia eta lortzen ari da Barcelonaka, metroak irabazten, pixkanaka. Defentsa zorrotza egin arren Hernanik. Barcelonako zaletuak ere dira gaur hemen. Eta Iganinoa ezkerrera jo du Pinto. Ezkerre galera eta ez dute harrapatzen eta ensaio egingo du. Pinto ezkerre galetik berriro. Ez dute ongi harrapatu. Bera alegina egin du, jakina. Bai. Rakajean pare bat utxe hon dira eta hori baliatuz, entxegua. Lehen esan bezala, alde handi xamarra zelakoan, orain 6 puntu eskasera gelditu dira eta bendik gainera gauzatzea geratzen zaie. Bigarren zatiko erdia behintzat gainditu dute, 22. minutua delako, eta 26 eta 20, eta oraindik ez dakigu ensaioan ondorengo gauzatze transformaketa hori, lortu ahal izango den, hori lortu ezkero, arriskutsu, eta oraindik minutu asko geratzen dira hor aguantatzeko edo irauteko. Bai, nik uste indarrak ere eskasten dijoazten enean, erasoak garrantzia handia lortzen dut, eta zuk esan bezala alternatiba askoko partidua da. Beraz orain, baloia berreskuratuzkero eta gu ere erasoan hasi ezkero, nik uste aukera daukagula entxegua lortzeko eta edo gutxienez zigor kolperen bat edo eta puntuak lortu. Juan Pablo García bigarren zatian zelairatu duen atzeko jokalari, gehiabeleko jokalari saiatu da agitaratzen, baina ez du lortu. Hortaz, markagailua 26 eta 20 bigarren zatiko, 23. minutua. Hernanik lau ensaio egin ditu dagoeneko, eta Barcelonak 3 ensaio egin ditu. Barcelonakok ere, gehigarrizko puntu hori lortuko dutelako ahaleginean, hasiko dira hemendik aurrera, dudarik gabe. Ezkerre galera zabaldu dute baloia, aurrelariek hor laguntza dute ireki horretan hartan esango dugu, errekaren aldetik delako jokaldia. Aurrelarien norgehiagoka, Barcelonak baloia eskuetan duenean metroak egiten ditu, logikaz, orain gutxienez, ez du lortu uztartze irekia, uztartze Perez Paus Kazerdia baloia ez du ondo esku batez egin du pasa, eta hori
bueno, ja asko lantzen duzu, esku batez ere pase egitea. Bai, detaile teknikoak dira ez, baina bueno, bere arriskua dute aldi berean, eta baloia aurrera joan denez, uztartze geldoa guretzako. Eta esan, bain beste aldaketa bat dagoen bitartean, Ander Larretxea zelaira eta Jon Ander Puertas aterako da. Adrian ere iparraldeko jokalaria sartu dela eta Fonti atera dela zelaitik. Iparralde jokalaria esan dugu, Baionakoa hain zuzen ere, eta hori ez dugu aipatu, baina behar bada itxoin dugu pixkat sartzen zenerako. Adrien Capdeville, aurten, laguntza txiki bat ematea etorri da, bera pres dago, eta hirugarren lerroan jokalari fina, baina gogorra ere bai, talka gogorra egiten ditulako irekitan batez ere, eta asko mugitzen delako zelaian zehar. Bai, harina da, altura pixkat ere badauka, eskasetarako ongi etorriko zaiguna, eta, Baionan beak nahiko onartua zeukan, aukera asko ez zituela edukiko, eta beraz, honea etortzeko aukera sortu ditzaionean, du gabe honea etorri zen, eta, laguntzeko prest dagoen edo norgu beti ondo hartzen dugu, eta laguntzeko balio duen. Eta gero berarekin ere etorri ziren beste 3-4, baina azkenean ez zen hori gauzatu, beste 4 gazte bat ziren, baina hau geratu da. Bai, entrenamendu batera etorri ziren, besteren batera etorri zen zarautzen egin genuen egonaldira, baina tira, gero betikoa da ez, lana dela eta ikasketak direla eta distantzia dela eta, etzen gauzatu eta, bat lortu dugu, eta horrekin moldatuko gara, eta gainera, ongi etorria da. Ikusi duzen bezala, Barcelona gatera du albokoa, baina ez dute berreganatu, eta Hernani etorri da baloiaren jabetza zuela, 10 metroko lerroaino Mikel Perez baloia zelai osoan Hernani biltzen den jokalaria Mikel Perez, eta orain Jon Zumalabek eskuinera, asmoa zuen, baina ikusi du arriskutsua zela pasa egitea, eta horri irekia eragin du. Ondo jokatu nik uste, eta baloia mantendu, lehen esan bezala garrantzitsuena hori baita. Ander Larretxeak atera du baloia, berriro irekia, ondo gordeta baloia, orain Iñaki Otxotorrenak baloiarekin, Beñat Iradi, eta Pello Perezek zulua egin da, 10 metroraino heldu da, zela erdiko 10 metroraino. Baloia jasoko dute, eta zabaldu ere bai Zumalabek, Ander Larretxeak, konbinak eta eskura hirugarrenetako lerroan, baloia lurran, eta oraindik jabe, baino zelaian herrialdean, metro asko irabazi ezinik, Ander Larretxea saiatu da presioa arintzen, baina ez du lortu. Eta lehen aipatu ditugun kanbioez gain, aldaketaz gain, Ander Meaza ere sartu da. Bai, lehen lerroan, hori da. Lehen aipatu bezala, lehen lerroa azkenean bai edo bai aldatu behar izaten da, eta hor dugu adibidez. Meaza sartu da, eta, Kilo batzuk irabazi ditugu, Ander Meaza ere sendoa delako. Bai, lehen urtetik asko arindu bada ere, oraindik taldeko jokalarik pixutsuena da, eta, uztartze geldoetarako, ongi etorreko zaigu, batez ere lehen ikusi bezala, azkenekoetan Bartzelonak ere aurrera pausu bat eman duelako, eta bereik zirelako nagusi. Hernani alboko sakean, jaso du baloia Mikel Perezek, Jon Zumalabek zabaldu du, Pello Perez, baloia utzi du garbi lurrean, Zumala berriz eskuineran, horiek ez du jasotzerik izan, eta horiek Garmendiari ere hori zaio aurrera baloia aitzin pasea, aurreratua. Hor da biltzen, zelaien erdian, azkeneko 3 minutu hauetan, Jon. Bai, leheno aipautako defentsako akatxoiek orain erasoera ere zabaldu dira. Nekeak denei eragiten digu, eta bai eskuak, bai hankak, bai dena muitzeko garaian, segundu bat berandu zabiltzanean, akats hauek gertatzen dira, eta berriro uztartze geldoa, orain kontan, Bartzelonaren alde. Bigarren zatiko 28 minutua bete da, 12 geratzen dira beraz partida amaitzeko, eta hortxe gaude, 26 eta 20, edo zeinek partidua bere alde egin dezakela, beti ere Bartzelonak gutxienez ensaio bat egin behar du, hurbiltzeko, eta gainditu, transformatu, agetaratu, Hernanin aurretik jartzeko, hori bada abantaila, baina arriskutsua ere bai, hain hurbil egoteak gero gainera kontuan hartu, nahiz eta partidua galdu, kasu honetan Bartzelona atzetik delako, gibeletik delako, nahiz eta partidua galdu, emaitza hau geratzen bada, puntu bat lortuko luke Bartzelona, gehi ensaioa egiten baditu beste puntu bat. Azkenean, gero, denboraldi bukaeran puntu guztiak garrantzi izango dute, eta beraz, bai aldea handitzeko, eta batez ere hori defentsako edo
bonus hori ez oparitzeko edo ez emateko behintzat, puntuak sartzea oso garrantzitsua da. Eta, bueno, partiduaren gildi dago, Beñatira lurrean dagoelako, lehen lerroko jokalaria denez, uztartze geldoa ezin da gauzatu, eta nik uste aldaketa egin beharko dutela, mina hartuta eta bain uztartze geldoa baldin baduka. Ematen duenez, uztartze geldora doa eta tira. Hori da. Lehen ez dugu aipatu, Jon, eta baina baliatu nahi nuke aukera, jakina, handia ospatzen ari da, jokatzen ari da munduko errugbi kopa. Lau urtez behin egiten dena, aurten Inglaterran eta Galesen ari dira jokatzen. Eta badakit partidu batzu ikusi dituzula, zeinik eragin dizuola zirrara edo esateko dio, hau ekipo hau. Bueno, hor badaude... Atzo Australiak irabazi egin zuen Inglaterrari, izan daiteke? Bueno, etxean jokatzeak eta batez ere nik uste munduko kopa batean, nien ez egoera hortan sekula egon, baina nik uste etxean jokatze horrek beste gain presio bat ematen dizula, ez? Munduko kopa zitateaz aparte, etxean jokatzen ari zaren ez presio handia duzula eta nik uste eragin txarra egin diela ingelesei. Galestarren kontra galdu zuten eta atzo Australiarren kontra galduta lehen fasea ez dute pasa eta beraz kanpora doaz. Bueno, ze taldek eragin didaten honola, nik atzo Eskozia eta Hego Afrikarren partida ikusi nuen, Eskoziaren joko asko gustatzen ari zait, azken urteetan makaldua zebilen Eskoziarren jokoa, baina talde gazte xamarra lortu dute eta ikusgarri dabiltza. Eta bestalde Japoniarrena ere naizta atzoko emaitzekin lehen fasean kalera joan, Hego Afrikari irabazita egundoko ezustekoa eman zuten. Eta zoritxarrez, jarraipen handiegirik ezin izan diotegin, telebistan eta ez baduzu ordaintzen ikusteko ez dago ikusterik eta ez ditut asko ikusi, baina eta gero betiko taldeak. Zelanda Berria, Australia, Gales, Irlanda, horiena jokua oso ikusgarria da, partida bikaina jokatzen dituzte, baina ezustekoa ezin da konsideratu. Esan didate, nik ez dut ikusi oraindik Argentina jokatzen, baina Argentina ere aspaldiko urte hauetan gora egin du, gorantz diardu, eta mundial kopa honetan ere joko hona egiten ari dela aipatu didate. Bai, lehen zen, 3 taldeen txapelketa hortan, Hego hemisferian egiten zena 3 taldeena zen, eta azkeneko 2 urteetan Argentinare hor sartua, eta maila hortako partida jokatzeak aukera ematen dizu zure jokoa ere hobetzeko, eta hobekuntza hori asko nabaritzen ari da, eta bai, horregatik agian ez dut aipatu, nik niretzako azkeneko 2 urteetako lana ikusita ezusteko ez delako Argentinaren jokoa. Ni ikusi dut pare bat, izan ere telebista irekien ikustu aukera Frantziako telebista batean ematen ari da, batez ere Frantziako partidu guztiak. Eta Frantziak aurrera egin nahi balin badu, ez badu hobetzen askoz gehiago joko hori, kostako zaio. Ez dakit sartzea bigarren fasean, baina finalera llegatzea izugarri kostako zaio. Oso talde gora beratxoa du nik uste, onenerako gai dira, baina gero txarrerako ere bai, eta horrek azkenean maila horretan asko esan nahi du eta garestea eta tezkizu akatz guztiak. Ni dakila da gainera, aurtengo mundu kopa honetan, ni dakidala. Euskal Herritarrik ez dugu, botoan. Hori ere, lehen Areño Ordoki aritzen zen Frantziarekin eta Argentinarren modu zen, baina orden ez dugu. Eta ikusiko duzen bezala, goitz egiten ari gara hemen, mintza saion ari gara, baina zergatik mundu kopa hona delako eta partiduan erdialdan nahi dela jokatzen. Oie Garmendiak ezkerretik, Matin Kolladok ongi talka egin du. Naizta baloia galdu duen, Bartzelonak baloia berreskuratu du. Ponizio gain zuzen ere, egalekoak, eskuin egalekoa Amerikak. Piskan nahazten ari da jokoa. Eta hor, borroka kiki batean Adrien Caldebil, alde batetik. Ez genuke nahi. Asteburu hontan izan den Barcelona Kataluniar eta Gipuzkoarren arteko lehia hau honela izan dadila. Lasaitza ez da erresa izango, Capdevila Adrian oso beroa da. Eta ezin hautsiri diar dute Oier Garmendia eta Noriegak. Etorriteko jokalaria, lehen aipatu dugun bezala. Asarretu da,
Hemendik ez du ikusi argi zer ikusien hor lurrean zer gertatu ote den. Borrokan eta lasaitu hartu behar duke pixka bat Adriana, bestela ez diote utziko. Pausatuta partidua borrokalditxo horren eraginez, bigarren zatiko 34. minutuan, markagailua 26 eta 20, eta ezkenuke nahi, partida gehiago nahaztadin. Baretu da. Baretu. Jaibertseko boli ere sartua zera. Zuzenean markagailua erakutsi dio, 6 puntuko alde hori. Ozean jolastu behar dugu, ze bestela partida eskuetatik alde egingo digu Eta ikusi duzen bezala, Arna Sanz kaleratu du, 7 zenbaki duna, aurrelaren hirugarren multzoko Kataluniarra. Enaiz ohartu, gorria atera dio, no gorria? Ni ere enaiz konturatu. Enaiz konturatu, baina uste dut gorria atera diola. 7 zenbakiari esan dugun bezala. Bai, gorria atera dio. Gorria atera dio. Gorria atera dio, beraz, 5 minutu hauetan Bartzelonakoak jokaloi bat gutxi horrekin egongo dira. Horiak edo gorriak guri berdin eragiten zigun. Denborarik ez dagoelako, baina... Ana Sanz beraz kanporatu du Raposo epaileak eta zigor kolpe Hernaniren alde. Markagailua orekatua dago, 6 puntuko aldea bakarrik eta Bartzelonakoak ere aurrera egin nahi dute, aitzina egin nahi dute. Baina, lasaitu beharrak gaude jokoa, Hernani zailorako komeni inolaz ere nahazte aurretik delako marka. Bi taldea bero dauden honetan, honeko jokaldi honetan burua hotz mantentzea oso garrantzitsua da. Beraien 20 lerroan gaude, hemendik puntuekin ateratzen baldin bagara, aldea areagotuko dugu, eta gainera denbora aurrera doa eta Bartzelonari ere aukera gutxiago eman, bai aldea murrizteko eta baita partida irabazteko ere. Hain zuzen ere, Hernanik lortu ditu 30 metro irabaztea, albora bota duelako baloia Pegi Perezek, Iñaki Otxotorren orain aztalkari orpokatzaile lanetan, berak aterako du, gutxi gora bera, ensegure errutik 15 metrora, nik Otxorrena baloiaren jabe eta EAC kombinaketa, uste dut Ander Gutierrez, Mikel Perez horre gongo dela baloiaren jabetza, ez? Hain zuzen ere, Adrien Capdevide jaso du baloia, eta orain bat gehiago da Hernani aurren multzo horretan, aurrelarien artean bat gehiago dira, eta aprobetxatu nahi dute pixka zulua egiteko, bai, aurrelarien indarrarekin, eta baliatuz utxune hori, berriro jokoa irekita aurrelarientzat. Defentsan indartxoa dira Bartzelonakoak, eskasean bestalde, nik uste kontuatu direla, Bartzelonakoak ez dutela salto egin behar, eta beraz lehenengo borrean jokatu dute, jabetza zurtatzeko ezta. Aurre, metroak irabazten ari dira Hernanikoak, orain hagen parean eta azkenean baloia esateratzeagatik, uste dute aitzin, kutxinik uztartzek keldo hori Bartzelonaren alde izango dela. Nik uste dut agian baloia blokeatuak geratu denez, ezin jokaturik, eta ez aurrera ezatzera denez, baloia Bartzelonaren alde. Nizatzen ziritu Hernaniari zela metro batzu pixka bat aurrera egiten. Egian epaiaren zat ez nahiko azkar, ez da egiten. Ni zelaian hauenean askotan iruditzea eta aurrera guazela baino. Gaur hemen zaude. Bai. Tira, kontua da, hagen aurrez aurrean, hor nun bai, Eseu lerrotik 15 metrora, uztartzek heldu Bartzelonaren alde, eta Pausek sartuko du. Baloia erdira sartze saiatuko da, perdiz Pausek, baloia irabazi dute. Baita defensa ona egin ere, Giltzak atera du, Bartzelonako 3. lerroko Giltzak Urrierek, eta orain hor da biltza. Bi aurrelariak, talkaka, baina baloia atzera gibelera eta Pintok luze, baloia zelaierdik 10 metrorainoko lerro horretan izango da alboko sakea, baina Hernanien alde. Bai, hor Oierre beldur pixkaten maldiz, azkar jokatzeko ditura ere badauka, eta erlojuari begiratuta eta markaiere begiratuta nik uste lasaitu eta eskasa guk alde dugunez ondo jokatu ezkero, hor segundu batzuk iraziko ditugula eta gainera baloia mantendu ezkero erasorako aukera.
markagailua esan bezala, eta partida amaitzeko 2 minutu eskaz geratzen direnean, 26-20 Hernaniren alde, lauen segin ondoren gehigarrizko puntua lortuta, garaipenare bai, Barcelonako zaletuak kantatzen oso ondo, zale aipagarria. Alboko sakea Keinu egiteagatik kolpe frankoa, frankoa, eta sartu ere tinko, 8 zenbakia lehen esan dugun bezala Gurrierari da lan desente egiten. Eskuinera zabaldu dute, aurrean eutsi baloiari, Gurrierek orain bai, irekia antolatu dute, 10 metro irabazi dituzte, 10-15, eta kontra, baloia gordetzeagatik Barcelonakoek. Eta Noriega, eta Eneko Noriegak baloia berreskuratu du, eta lehen esan bezala, nahiko lan lan handia sartu zaio hiru bezala aritzeko, eta gainera partido osoan ari da, eta begira ze ondo berreskuratu den baloia hor, eta eskasa eta gure alde. Ederki markagailuak eta denborari begiratuta, bigarren zatiko 40 minutua betetzea doa, oantxe bertan, beraz partida amaituta behar luke, baina segurazki pixka luzatuko du epaileak. Bai, lehen hemen izan den ikamika horretan, denbora pixka galdu denez, nik uste beste pare bat minutu edo izango ditugula. Ederki, alboko sake ederki irabazi du Mikel Perezek, baita baloia gorde hori komenizio orain Hernaniri, baloia eskuten edukitzea. Motzean jokatu, akatsik ez egin, eta denborak... Naiz eta nabarmen ez egin aurrera metroekin, baloia ez galdu. Kolparik ez egin. Baloia mantendu, eta denborak aurrera egin dezala. Eta noski aukera baldin badago, pentxe gure iritsi, baina hori ja... Hernanik 4 egin ditu, Barcelonak 3. Markagailuan ez du, baina Hernani baloiaren jabetzari eutsi behar lioke, ezkerrean dauka 3 ordenetako lerrosoa jokatu da, baina baita Barcelonako defentsa ere. Eta hor dagoakoa, irekian alik eta gehien eutsi baloiari, eskuinera da Jon Zumalabe, irekia eragin du. Laguntza ere azkarra izan du, eta orain baloia ezkerrera zabalduko da, baina Mikel Perezek nahiko lan bakar zegoelako. Eta Barcelonak irabaziko du baloia, Erne. Barcelona eta defentsarako gutxi daude. Barcelona 4 jokalarirekin, Hernani 3rekin. Ongi eutsi dio baloia Pinto, kasi zelai erdiraino. Defentsa ere ona, defentsa Hernanik eta kolpea Hernaniren kontra zelai erdian. Erne, Barcelonako badoaz eta eskuine galean. García Oriole, Juan Pablo García, ireki eraginda. Perez Pause baloia zabaldu ezkerretara, eta hor dijo Palomo, irekia. Ezkerre galeraino zabalduko dute baloia, baina hor plakatzea da kontua eta geratzea. Usted zijoala. Barcelonako jokalea plakatu ondoren altxaenean taldekide batzuen aurrean, eta horrek defentsa ekin duenez, zigor kolpea edo ezagit agian uztartzea zen, baina hitz egiteagatik 10 metro batzera eta zigor kolpea gure alde. Eta nik uste galdetuko dutela, baina partidua agian amaitua egongo da. Berez, 42 minutu eta erdi bete dira. Eta txartel horia, Barcelonako Schengeliari uste dut. Orain Pello Perezek baloia kanpora botako du, eta metro batzuk irabazi eta gainera denbora ere bai. Ez da partida amaituta izango, metro batzuk irabaztera joan da, beraz... Alboko Hernaniren alde, amaitzear, partida alde batetik momentu batzutan politia izan da, gero nahastu egin da, bi taldeak pare-parean daude, iaz ere elkarren kontra jokatu zuten azken jardunaldia, mailari usteko azena, bi taldeak etxeko jokalariekin diardute gehien bat, kenduta Barcelona pare bat edo, baditu kanpokoak, baina dena berdintxu, Barcelona bera ganatu du baloia eta abaitzin pasea. Barcelonaren alde, oraindik ez da amaitu partidua. Defentsa honetan jokatuko da partidua ziurrenik, eta... Ezin uka, badela tensioa, badela emozioa, badela partiduaren zea guztia dituena, osagarri gehiena dituena, eta azken minutu arte hor jardungo dute biek.
zaleak ere oiuka, bakoitzak bere taldearen alde, Uztartze geldoan baloia hor atera da bestaldetik. Abantaia gure alde, baloiak irriste egin dielako eskuetatik. Baina ez du bukatu zateman Raposo epailia partidua. Laizter behar du, baina... Bai, 44 minutu badira, ja. Txistu ojo arte, hor jarraitu beharko dute bi taldeak. Esan dugun bezala, azkeneko 10 minutu hauek zelai erdi parean ari dira jokatzen. Joko nahaztu txamarra. Bai nervioak, bai tentsioa, nekiak ere eragiten du eta ez talde bat eta ez beste ez dira gai zelai erditik asko urruntzeko. Eta kasu honetan mentzak guretzako hobeto. Baloia sartu Zumalabek, eskuin aldera Mikel Perezek, Zumalabe berriz jaso baloia. Ostika da luzea, baina antzegoen Juan Pablo García baloia jaso du. Baina... Tomasek ondo plakatu, nahiz eta gero azkar altxa den, Hernaniko defentsa azkar iritsi da. Baina zigor kolpea, Partzelonak azkar jokatuko du. Defentsa antolatu doka Hernanik, hemen Oier Garmendia atxan dago, Peio Perez ere bai. Jendea faltako da alde honetatik. Baina zuen azala dut. Eta epailea behiratu du erlojoa, okerrezpanago. Hala ere, aitzin pase egin du Barcelonakoak, eta ez du amaitu zen eman oraindik. Aurreratu Barcelonak eta... Gustora hariko da. Ez du etxera juteko gondirik izango eta hemen dabil gure nerbioekin jokatzen. Hori bai, Hernaniren alde da, Uztartze geldoa. Barcelonaren 22 metroko lerro horren inguruan, baina erdialdean, alegia, ensego lerrotik 15 metrora edo, Uztartzea. Eta hor, patxadan jokatzeko aukera dauka Hernanik, ongi buruarekin, baloia ez galdu. Batez ere hori da garrantzitsuna, baloia ez galtzea, beraz ez dakit ze joko egingo duten. Bultzatu bintzetin beharko dute, Barcelonak presio egingo duelako baloia, atera da, atzeraino, Jomu Zumalabe baloia, eta kanpora bota du. Kanpora bota du, beraz, eta partida amaitu da. Amaitu da partida. Hernaniren bigarren garaipena, aurtengo Liga Txapelketan. 26 eta 20. Lau ensego egin ditu Hernanik, hain justu ere lehen ensegoa aurrelariek egin dute, bigarren ensegoa Iñaki Otxotorrenak, hirugarren ensegoa aurrelariek ere, eta azken ensegoa, beraz lau ensego, eta Barcelonak 3 egin ditu, 26 eta 20, eta une egokia da, laburbiltzeko Jon irabazi du, baina ai ama. Bai, batez ere azken aldiko jokaldietan, bi taldeen jokoa trabatu denean hor, eozen jokalarik egin dezake akats bat, eta akats hori beste taldeak baliatu. Baina ondo utzi diogu, azkenean lau entxegu lortu ditugu gainera, beraz 5 puntu landare, eta, bueno, Murtarekin alderatuz, ja 10 puntu ditugu, eta hobeto hasi gara. Gogoratuko dizugu beraz, hirugarren jardunaldiko partidua gaur hemen landaren, jende asko, partidu orekatua, hala ere, emaitza 26 eta 20, eta gogoratu behar dugu, horrengo jardunaldia, hain zuzen ere, Bat Korrubi Santanderko taldearen kontra jokatuko duela Hernanik, 18an, 25an, Valladoliden jokatuko duela Hernanik, El Salvadorren kontra, eta aipatzearren hurbileko partiduak, azaroren batean, Hernani Pozuelo, 8. jardunaldiko partidua. Eta gero ja, 7. jardunaldian, urrengo derbia. Lehenbiziko jokatu zen Gernikaren kontra Hernanik, eta urrengoa Getxoren kontra Han Faduran Getxon. Bi taldeak, elkar agurtzen, ohiko den bezala. Naiz eta partidaren minutu batzuetan haserre ibili, orain pasabide hori ingo dute, eta elkar agurtu batez ere pozik Hernaniko jakina. Eta gure partetik hause, urrengo jardunaldi arte, ongi izan joan, eta urrengo partida jokatzen duzun. Ne urrengoan zelaian nagon, eta nire entxeguren bat edo komentatzeko aukera daukazuen. Ederki, urrengo arte beraz, zorionak Hernaniri, eta baita zergatik ez Barcelonari ere, asteburuntan egin digun bisitagatik, bere maila guztietako jokalariekin, gainera gaztetxoek, Hernaniko gaztetxoen etxean lo egin dute, eta hori beti ere, koroia izan da beti danik. Azarraldi batzuko beste, kontatuko kirola da, eta besterik gabe, ongi izan eta urrengo arte. Agur!
Esa maña de tener,